Eta astenetik ostiraleko ordutegia, txeteko bostetik zortzireta izango dela, eta aste buruetan, aste buruan amasei eta amazazpian, eguardian amantetik anurgo bitara, eta txeteko bostetik anzazpitera bitara. Bizita gidatuak maietzaren amaseian eta amazazpian izango dira, zapatuan euskeraz bosterdietan eta erderaz ikerdietan. Eta igandean, eguardi partean, amaitatea ditan euskeraz eta amaitatean erderaz. Hori biskate musari dagokionez, aipatu aukera dago dela, aparteko erakusketa izango dela, goa fosilizatuen inguruan, erramaren bilduma, eta bidatzea jendea museo da urbildu da din. Eta gero horren inguruan, museoaren jardunaldi irekiaz aparte egiten dena da, museoa kalera atera, ez? Eta horretarako dagoena da, merkatarien lankidentza elkarlana proiektu hau martxan jartzeko eta beste urte batzutan bezala, dena da museoko pieza hauek herriko dendak eskaparaketan eta benatu eta horren inguruan ere parte hartze joku bat martxan jartzen da, hori dinamizatzeko eta gaia eta zabaltzeko. Dakizuen bezala, museoak kalera deritzogun ekimen honek bi helburu nagusi betetzen ditu. Lehenengo helburua mineralak eta fosilak jendeari hurbiltzea da, eta bigarren helburu nagusia gure herrietako ohiko merkataritza tradizionala bultzatzea. Azpimarragarria da, orain dela bi urte lehen aldiz ekimen hau kalera atera genuenean, 23 dendek hartu zutela parte, eta oraingoan 40 izango direla ekimenean parte hartuko duten dendariak. 40 dendek egingo dute kolaboratzaile lana Urrelur Museoarekin. Arekin bat eginez eta dagoeneko ohitura den bezala joko bat, lehiaketa bat jarriko dela abian. Lehiaketak, oraingoan jokoak zenbait aldaketa izan ditu iazkoarekin alderatuz. Alde batetik hau da aurtengo jokoaren parte hartze kartoia. Ikusten duzuen bezala, parte hartze kartoia, aurtengo jokoarena, iazkoa baino handiagoa da. Zer gertatzen da? Iazko 30 galdera beharrean, aurtengoan 40 galdera ditugula. Erakutsitako fosil eta mineral bakoitzeko galdera bat ageri delako. Pentsatu genuen, 40 galdera desiente galdera ziela erantzuteko jokoan, eta parte hartu nahi duten pertsonei bi aukera ezberdin eskainiko zaizkie. Batetik, nahi dutenek 40 galderei erantzuteko aukera izango dute, galdera guztiei. Eta galdera guztiei erantzuten dieten pertsonek, jasoko duten zuzeneko saria mineraldun giltzatako bat izango da. Bigarren aukera bat izango da, 40 galdera asko direla pentsatzen duten entzat, beste zirkuito bat eginda, 20 galdera irantzun beharko diete. Beraiek aukeratzen dituzten den edo fosil eta mineralen 20 galderei. Oraingoan zer aldatzen da 40 irantzun beharrean 20 irantzuten badira? Zuzeneko saria, bi mineral. 10 den da ezberdinetan jaso beharko da zigilua. Bakitza hauetanak betez dero, bai 40 galderak, bai 20 galderak, eta zigiluak lortuz dero, Urretxuko kulturretxera eraman behar da betetako kartoia. Maiatzak 14 eta 19 bitartean, eta bertan lehen erakutsi ditugun zuzeneko sariak lortuko dira. Horretaz gain, parte hartzaile guztiek, balio duen parte hartze kartoia eraman duten parte hartzaile guztiek, aukera izango dute amatista geoda honen zozketan parte hartzeko, den denek, bai 20ko zirkuitoa egin dutenek eta bai 40ko zirkuitoa.